asko nintzen. Keixo, arratzaldean. Lehenengo eta behin eskerrik beroena eman gura dizuet Aikaren eta Korrikaren izenean gaur ona etorri zareten irakasle, euskalgintzako ordezkari, agintari eta euskaltzale guztioi. Eta jakina, euskara ikasleoi. Aekako euskaltegi batean. Aekako euskaltegi batean, zein beste euskaltegiren batean, euskara ikasten ari zareten hoi. Zuek barik gu eskara ezer. Helduen euskalduntzea ez da ezer zuek barik. Zuek zarete geure motorra. Lanetik irtendakoan, euskara ikastera zoazten Aitor eta Nerea. Bilobak eskolan utzi eta gero, euskaltegira zoazten Carmen eta Jose. Euskara ikasten ari zaren zu, Jasmin. Mintzalagun talde batean zauden Felipe. Barnetegira zoazen Simon. Gau eskolan ari zareten Elisabete, Osvaldo, Ane. Milaka eta milaka gaur Usurbilera etorri zareten ikasle guztiak eta zuen ikaskideak. Milaka. Milaka ikasle ari zarete euskara ikasten. Denboran eta dirutan egiten duzuen alegina zinez eskertzekoa da. Korrikaren mezuaren aritik, elkar bizitzari egiten diozuen ekarpena oso handia da. Azken hamarkadetan, euskarak 300.000 hiztun irabazi ditu. Eta horren erdia, zuen aurretik euskaltegietan euskaldundu diren pertsonei esker izan da. Eta etorkizun hurbilean, kopuru hori handituko bada, egun euskaltegietan ikasten ari zareten hori esker izango da. Aipatutako alegina gauzatzeko, euskaltegian zeregina ezinbestekoa da. Euskaltegi indartsu eta onak behar ditugu. Hori da gure konpromisoa. Baina bada garaia, gurea den hizkuntza ikasteko bideak errazteko. Bada garaia, behar diren baliabideak jartzeko eta doakotasunean aurrera pausoak ematen hasteko. Horrexegatik, botere publikoei euskara babesteko eta bultzatzeko neurriak ezar ditzaten eta doakotasunaren bidean aurrera pausoak emateko deia luzatzen diegu.